Kaixo, nina ziadainaz naiz eta booktuber boomen lehiaketan parte hartuko dut. Hemen daukadan liburuari buruz hitz egingo dizuet. Aitaren etxea izenekoa, Karmele Jaiok idatzitakoa 2009 urtean. Liburu honek zer kontatzen duen nahi duzue? Ba bueno, laburpen txiki bat egingo dizuet. Ismael blokeatuta dago bere liburu berriarekin. Argitatzaileak eta epeak gainean dituela. Gainera, bere aitaz arduratu behar da bere amak istripu bat duenean. Bitartean bere emaztea Jasone sekretuan liburu berri bat idazten ari da. Idazlan hau oso ona da eta Ismael lagundu nahian berari ematen dio bere izenean argitaratzeko. Baina azkenengo momentuan Ismael atzera botatzen da eta bere emazteari bueltatzen dio. Istorio eta gaizakonak tratatzen dituzten liburuak gustoko badituzue, oso liburu interesgarria irudituko zaizue. Izan ere, eleberri honek baldintza horiek betetzen ditu. Beraz, oraindik ez baduzue, zertan zabiltzate, ez galdu denbora gehiago eta zoazte oraintze bertan erostera.